hutsik ez dago plaza, Euskal Herrian badago impulso bat edo pulsio bat, berdinzalea, nolabait. Garaiko krisi honi eta krisi honen ondorioei erantzun nahi diena nolabait planteatuz Euskal Herrian posible dela eraikitzea beste zerbait, justuagoa, berdinzaleagoa eta Beraz, hori badago. Garai berri hauetara egokitzeko, igual behar zen transizio oso bat. Kolektiboki eta baita gutako bakoitza modu individual. Orduan, plaza hutsak izan nahi duena da espazio horizontal bat, ezkerreko independentismoari eskaintzen zaiona, herrigintzaz hausnartzeko. Gogoeta kolektibo eta estrategikoa lantzeko, herrigintzari dagokionez. Hori da plaza hutsa. Abiapuntua jarri genuen iaz, eta azkenengo hilabetetan ariketa ezberdinak jarri ditu plaza huts horretan. Guk uste dugu hor badagoela komunitate zabal bat, herrigintzan ari dena, espresio oso ezberdinetan eta leku oso ezberdinetan, eta bere erara ari dena egitasmo independentista ezkerrekoa berdinzalea eraikitzen eta elikatzen. Falta dena igual da komunitate hori saretzea. Eta orduan, horretarako sortu behar dira espazioak eta hau da horietako bat. Iazko plaza hutsategian identifikatzen genituena erronka bat. Bi, bat hezkuntzarena eta beste euskararena, euskalgintzarena, urte osoko prozesuak egin dira eta aurtengo plaza hutsategian nolabait depositatzen dira emaitza bat. Eta gero bestalde, ibili gara pixkat hausnartzen tokiko erregintzaren inguruan. Nola komunitate lokaletatik edo eskala lokaletik erregintza auspotu. Eta aurtengo plaza hutsategian laugarren hanka bat edo jarriko genuke eta da ekologismoaren inguruko gogoeta bat abiatu nahi du plaza hutsa hontan. Nik uste dut gauza asko jartzen dituela agerian, baina beste jartzen duena dela kudeaketa eredu bat, baina hori baino gehiago instituzio egintza eta politika ulertzeko modu batzuk. Agortuta dagoena nabarmen. Plaza hutsa hontara, tailer hontara daramatzagun lau ariketetan, euskalgintzan, hezkuntzarenean, ekologismoarenean eta baita tokiko herrigintzari lotutako hortan, feminismo intersekzionalak ematen dituen baliabide analitiko eta politiko horiek oso presente daude. Ze ekarpen egin dezakegun ezkerra independentismotik momentu enten. Hortaz hitz egin dugu, gauza zehatzetaz, konkretuetaz eta garaiko herri erronketaz eta erronka sozialetaz. Hori da aurkituko duena eta orduan irekia dago jende guzti horri.